Lehendakaria, Alberto Ortega, alkatea, Manu Ruiz Urrestarazu, Euskaltzaindiaren ordezkaria, Isabel Cela, Hezkuntza Sailburua, Blanca Urgel, Euskara eta Kultura Sailburua, Xabier Agirre, ahaldun nagusia, eta gaur San Vicente ikastolarekin bat egin duzuen guztioi. Jai hasi aurretik, hezkuntza erakunde baten ordezkari naizenez, ikastoletan, giza eskubide guztiak errespetatzen irakasten dugun bezala, ostiraleko gertakarien aurrean, nire desadostasuna adierazi behar dizuet. Giza eskubide guztiak errespetatzen ditugu ikastoletan. Eduardo Poi ezenarenak ere bai. Txanda hartu du Arabako ikastolen lehendakaria naizen aldetik, eta nire hitzak hortik. San Vicente ikastolak azken Araba euskaraz antolatu zuen urtean, hau da 2003an, Arabako ikastolen lehendakaritza hartu nuen, eta gaur, Oionen berriro ere, 6 urteren buruan lehendakari bezala agurra egin nahi dut. Ordutik hona, aldaketa asko izan dira ikastolen mugimenduan. Azkena, aipagarriena, aurreko astean Zamudion bizi izan genuen. Lurralde guztietako ikastolak bilduko edo bazkidetuko dituen erakunde berriaren sorrera. Euskal Herriko ikastolen kooperatiba europearra. Erakunde berri honek hartuko duen garrantzia ahaztu barik, oraingo honetan Arabako Federazioa osatzen duten ikastolek egindako lana gogora ekarri nahi dut. Izan ere, egoera zailak bizi izan ditugu. Arrantzonen bideragarritasuna, Lautada ikastolaren sorrera, baita une pozgarriak ere, Armentiaren hazkundea, Bastidaren eraikuntza berria, ikastola guztietan matrikulazio garaia zenbakia gora doazela ikustea, eta baditugu eskuartean epe laburrean heldu beharreko erronkak, Arabako ikastolak indartze aldera. Federaziotik, Arabako beharrak aztertu eta irtenbidea ematen saiatu gara. Ikastolen arteko elkarlana eta lankidetza sustatzeko gunea izan gara. Bazkideen arteko desadostasunetan bitartekaritza lana egiten saiatu gara. Batzuetan, besteetan baino beto, baina beti era arduratsuan. Hemendik aurrera, Euskal Herriko ikastolak erakunde berriak federazioari lagatuko dizkion eskumenetan lanean jarraituko duelako ziurtasuna dut. Eta bien artean, Arabako ikastolen izaera anitza dakartzan zailtasunak, elkarkudeatzen alegin egitea espero dut. Eta bukatzeko, zorionak 30 urte beteak dituen Oiongo San Vicente ikastolari. Ahuzkoari eragin behar beste euskararen sua itzali ez dadin. Eskerrik asko.